Euskal Herria! Nina ez Pollokoa! Talduna ez Nafarroatik kantu batzuk egitera! Yeah! Ba, eneko harreman hurbilekoa jendeakin, osea... Gurtako manen, gure eszenarioak ez dire metro erdiko baina altokoak. Lurre o metro erdiko. Eta kantu herrikoiak, zei beti izan du ez kantu herrikoien zalea, ez? Bai, bai, bai. Bueno, kantu, normalean kantu pare bat jotzen du kantu zaharretaik. Kantu zaharrak. Bai. Ta... Zein kantatzen dut zuen? Bueno, gau nizien zonduan ingur hartan, ja, txiki-txikitik. Maitasun kantu hori, bai. Salamankara. Bai, oiduk eta afalor duen eta afaldute ja kafiatako partzen den momenten kantatzen den kanta, ez? Bai. Ez da bai. Faltatzen sekulen. Bai. Oi, hau niz? Eta gara bertza bat egiten dugu, guztien zekun hau niz, iduzki denean, bada bertze kantu zahar bat ere, espaldiko... Iduzki denean, zoin eduden itzala... Baxen apar... Ileak, penkatu zaizkiak. Baxen apartar inguruko izkuntza maten du dela, horro inguru hortako kant bizinde, eta baina guk nizautzen dut espaldiko urtetik ez. Eta maten dugu baina, iten dugu sonirea de berezi betekin iten du... Tendu gitarra la pixket eta txuntxune bezala joz, dago makiluetekin, eta ni berez iten joz dago bajoakin dago punteo melodia esaitu ez. Eta eko ongi bastan dugu kantu horrekin sonore, hola, sonore berri bat bezala esatzen dugu, nahi sonore zaharra den ez, baina batera aldatu gabe melodia ez, melodia den bezala. Gauzago kertu zaizkit gaur bat batean langabeziko dirua amaitu zaitenean atez ate ibiliko naiz lantegi baten bilean alaren kumea ote naiz berriz limosna eskean badakit nagusien bat neri zaidagoela nere izerdiak haunitz alfera setzen duela Nik izan dut osabagan nibili dienak, emigranteak, lehen guztuek ere bai.
eta gero han bazen bertze personaje pare bat ere biltzen zienagan, eta bere kontatzen zuten betiango egoerak eta historioak. Eta, bueno, pues, kanturren letrak badu, igual, amos bat urte azizela. Eta, orduen deitu nion, Kaliforniatik, orduen nion zati bet. Eta, gero urteak pasabezala, pues, bueno, ja, bertze, idea batzuk ere sortu ziren hor, bertze informazio bat hartu nuen ere, eta, bueno, gero sartu nion bertze estribillo bat ere. Eta doinu aldetik beti eginen biletzen hori bertze sonoridade biletu kontra estilo ez dakiz zer, bakiz zer, bueno, ondarian inginuen, pues hoi, bi gitarra da harmonika batekin, eta pixket, sistu pixket sartu, eta inginuen nahiko... Humorez kontatu, nola bat eu han ibiliko bainz bezala, ba, edo, ba, eure ba, historia ba. Personal bat, ba, hainbat zuen baliarako hainbat ba. Jenderen... Bueno, kontu hartu da, ana unitze herrietek igual badela generazio osoak joan direna. Joan direna, bai, bai. Igual familiek bazirenak zazpe zortzi ume, pues zazpe zortzi umetek igual sei. Ameriketara. Bai. Ta bai, bai, bat gelditu baserria do etxeko bai, bai, bezala. Ta... Maldarreka, iparral, baxena parraldetik. Bai, baxena parraldetik ere izugarri. Aunitz. Oiek denak egin bat gaina Kalifornian, ez? Dena, Kalifornia eta, bai. Bueno, Nevada. Da, desberdintasune dena bizkaitarretek igual da. Bai. Jente hau dena gaten zela Kalifornia aldera. Bai, eta bizkaitarrak goian, ez? Bai, aida jora. Bai, bai, bai. Bai, bueno, zen, estatu batuetako, bertizkin era, o sea, aztezkusten estatu batuen desarrolloa, o sea, aiki aldetik azite, lehenbizien sartu zintzen inglesak eta eskozez eta horiek, bete zuten eta erdiraino, erditik ondoraino, eta eskoldunak aia azken motor eraino, eta beharrik itxasua zela, bestenaz, Pazifikoko mahasa, gutienez Hawaii eraino, beharrik. Bai, bueno, euskalduna Filipinasetara joan ziren, ez? Eta itzuli ere tornabiajea eta hori ere euskaldunen gauzak dituk, ez? Baina bai, egia da, ez? Ingurune hori bai dela zuena, ez? Baztan eta baxenafar inguru guzti hortako jendearena. Kanto eskaintzen dugu Ameriketara joan ziren euskaldun guztiei. Ta bereziki desiertoan izaren azpien, lo egiten zutenei. Mojave Hotela. Laupetik ez nuen eta legin nuen Kalifornia aldera dirua egitera. Mendidor batean tabakar bakarrikar lau mile ardikin nebile bazketan. Hau bai ez dela nik uste nuena, beti lana eta beti astelena. Dena errauts eta dena belean, lausin urritan sube kaskabela, gure nagusie gizon zora garrie, goiz batez ekarri neretzat oparie. Asto zar zuri bedena ileata beharrie, zaintzak ongi hori du ire mazte gaie. Xakurre da bilbeti aitzinean, katria fresadak astoaren gainean. Gaur nere loak oiote artean, izerrak zaundire Mojave Hotelean.